Kaixo, eskerrik asko Elkar argitaletxearen izenean, gaur haurrentzako bilduma bat eskaintzera eta proposatzera etorri gera. Bat izenekoa. Bi liburu argitaratu ditugu orain arte, bat bullyingaren aurkako taldea eta bat ziberbullyingaren aurka. 8-10 urteko neskamotikintzat pentsatutako liburuak dira eta kaso pixka bat koskortuagoentzat ere bai. Ez daukat esan beharrik zuei irakasleoi gai honek duen garrantzia, eskolatan badakigu alegin berezia egiten ari zeratela, ba, gai honi heltzeko eta irtenbideak emateko, eta liburu hauek lagungarri izango diralakoan daude. Liburuaren alde esan behar da lehenengo eta behin egilea, Zelanda Berriko Ales Halat izeneko idazlea, bera bulina jasandako emakume badala eta alde horretatik badula eskarmentua. Bi liburu hauetan bi agertoki ezberdin agertzen dira, alde batetik jazarpenak gelan eta lagun artean eta beste batetik sarean edo mugikorraren bitartez. Eta planteamendua argia da, nolabait ere jazartuak diran neskamutei irtenbideak proposatzen zaizkie, ba, egoera horretatik ateratzeko. Alde batetik taldea egitea eta beste alde batetik alduntzea eta beren talentuen bitartez eraso hoiei aurre nola egin modu irudimentsu batean pentsatzen jartzen dira. Deskribapen zehatzak egiten dira, bai, jazartua sentitzen diranak, jazartuak diranak, erasotuak eta erasotzaileak ere bai. Nik uste dut aurrak errez ikusiko dutela beren burua identifikatu duta, batzutan alde batean eta besteetan, bestean, talde batean edo bestean. Esan behar da, taldeari garrantzi handia ematen zaiola horrelako egoerak gainditzeko. Baita ere esan, liburuaren amaieran oso aholku zehatzak eta argiak ematen didala horrelako egoerei irtenbide bat edo estuasunean sentitzen diren aurrei proposatzen zaizkie zenbat aholku eta irtenbide norengana joan, zer egin, aholku zehatzak eta argiak. Baina, bueno, liburuen balio pedagogikoa zaratago testu literarioak dira eta indar hori ere azpimarratu behar da. Liburu divertigarriak dira, abenturaz beteak, irudimentsuak eta barre egin arazten dutenak. Oso atal motzetan idatziak daude, arin irakurtzen dira eta, bueno, intriga eta suspensea ere badute. Diseinuak badu baita ere aparteko garrantzia, begietatik sartzen dira liburuak direla esan behar da, errekurso grafiko mordo erabiltzen dituzte, binetak, WhatsApp irudiak, taulak, esan bezala begietatik sartzen diren liburuak dira. Eta bukatzeko, ba, garrantzi berezi eman nahiko nioke hizkuntzari. Danele Sarriugartek itzulitako liburuak dira, eta euskarari dagokionez oso liburu zainduak dira, eta horrezaz gain ikuste dut aurrei, ba, nolabait ere eguneroko hizkuntzan eta lagunarteko hizkuntza horretan espresio berriak erabiltzeko eta sortzeko eta indarrean jartzeko testuak izan daitezkela. Besterik ez, esan azkenik, ba, eskolan lantzeko, naiz norbere kasa eta etxean irakurtzeko, ba, liburu ezina proposagoak iruditzen zaizkigula.